Arratsaldeon, ongi etorriak crossover jaialdira. Jaialdiaren azken aurreko eguna dugu gaur, baina azkeneko 2 egunetan oso ekitaldi erakargarriak izango ditugu. Dakizuen moduan, Gipuzkoako Foru Aldundiko Kultura Departamentuak antolatzen du crossover jaialdia Kultur Factory agentziarekin batera. Eta ikusle gonbidatua tartean aste osoan crossoverren 7. edizio honetan izan dugu denetik. Izan genuen ilustratzaile bat, izan genuen kantari bat, gero aktore bat, idazle bat, margolari bat, eta gaur daukagu gurekin Andoni Munduate. Kaixo, Andoni? Kaixo. Eta zu guzti gauza bien artean, proiektuen kudeatzailea edo zer zara zu, Andoni? Bai, niri proiektuen kudeatzailea naizela esatea gustatzen zait, ez duelako ezer esan nahi. Zein ez da proiektu kudeatzaile bat lehenago edo geroago bizitzan eta lanean, ez da? Bai, nik gauza asko egin ditut, oso desberdina direnak, eta oso zaila izaten da normalean gauza horien guztien komunean zer daukaten identifikatzea. Saltxero bat naizela esaten dut askotan. Hortan utziko dugu behar bada, ez da? Ondo, eta hemen bakoitza bere zoroak bizi du, gu telesailen kulturarekin nahiko zoratuta gabiltza, eta zure proiektu askotaz hitz egiteko aukera izan dezakegu, baina tokatzen dena ikusle gonbidatua bezala, zuk ikusle bezala nola sentitzen dituzun telesaileak eta errepaso bat egin dezakegu. Naiz eta, zuk ezautzen duzu crossover jaialdia lehenagotik, ez da? Bai, nire, lehen esaten dudan bezala, proiektu horietako bat eztabai izan zen, eta urte pare batean, usten dut, egin genituen eztabaida batzuk, tertulia moduan planteatuta, afari bat egin, eta afarian zehar gai bat planteatzen genuen, eta gai hortan eztabaida bat sortu. Eta bat egin genuen, crossoverren barruan, politika eta seriei buruz. Eta usten dut, politikariak etorri ziren, hauteskunde inguruan, okeraz nabil, hauteskunde inguruan tokatu zen, eta oso ambiente politika eduki genuen. Ederki, etorkizunean alakon bat antolatu dezakezun, baina lehendabizi galdetu nahiko nizuke, Andoni, zure haurtzaroko eta nerabe garaiko telesaien inguruan zu txikia edo zinenean, ze telesail gogoratzen dituzu olako itxunenak bezala? Nik esan behar dut, ez dudala uste, nik ezer arrarorik ikusten nuenik, beraz, publikoak edo ikusten zituzten gauza berberak ikusten nituela esango nuke, baina hori gero ikusiko dugu. Eta gero esan behar dut baita ere, ni txikitatik nahiko adiktoa izan ditzela telebista ikustera. Eta horren seinale bezala da, nire gurasoek giltza bat jarri ziotela telebistari, bereiek etxean ez zeudenean nik telebistarik ez ikusteko. Beraz, hortik atera kontuak, nik telebista ikusteko, nik ikusi nezaken, beste jende batzuek bezalaxe, egun guztia non-stop telebista ikusten. Eta garai hartan noski, niak horratzen naiz, oso txikitan, oso mundu guztiak ikusten zituen animazioko pelikula japoniarrak adibidez, Heiditik hasi, gero ETB-en Dotakon, Arale eta hauek danak, eta gero ETB-en 80. hamarkadan, eske hemen publikoan batzuek begiratzen didate hala moduz, baina berdina pentsatzen dugulako pentsatzen dut, batzeuden animazio japoniarren perla handi batzuk, ez naiz berezik izalea, baina gure garaian mundu guztia ikusten zituenak. Ni agortzen naiz bat espazioko gerlariak izena zuena, eta lehen, ontan hasi aurretik komentatzen genuen, ez zela bakarrik seriea, baizik eta hauek euskera zentzutea ondo doblatuta, ondo bikoiztuta, eta gainera musika ere, edo hasierako tituloetako musika abesti bat izan, guainez bezala, eta abesti hori ere euskaratu egiten zela. Deno dakizkigu, Arturo Erregea adibidez, beste bat, ezta? Eta abesti horiek denak, garai hartako, 80. hamarkadako ume guztiek ikasi genituela. Beraz, aurreneko pentsamentua datorki dana, serieak, animazioa ere serieak bezala hartuta, dira animazioko serie japoniarroiek euskaratuta eta euskarako abestiekin. Eta gero akordatzen naiz, eta hau kontatu hori dut, behar bada, jende gehiena ez bezala, nik Star Trek ikusten nuela. Nik txikitan, 80. hamarkadako bukaeran edo 80. hamarko hasieran, Star Trek euskeraz ematen zen, ETB-en, eta orduan, nik dakizkit, Kirk kapitaina eta horlakoak, nik dakizkit euskeraz.
Eta horrek trekien artean ere pedigri bat ematen dizu, esatea, ez, zuek Klingonik zeingo duzu, baina nik Star Trek euskeraz ikusten nuen, horrek beste kategori baten jartzen zaitu. Eta gero urten poderioz jarraitu duzu Star Treken unibersoan murgilduta edo utzi egin zenuen? Treki bezala identifikatu naiz, baina egia esan ez naizola izugarri sartzen den horietakoa, baina geroztik bai, gero adibidez atera zuten, hau ez da, barbada ere ETV-en atera zuten, Star Treken, guainen ez goratuko, beste bigarren spin-off antzeko horietako batzuk atera zituzten, eta horiek ere jarraitu izan dituen, gero pelikulak ere atera ziren, eta horiek ere jarraitu izan ditut, baina ez naiz denbora librea nola uniformea jantzi eta hemen horrela eginez, eta hori Klingonik hasi zibiltzen denetakoa ez naiz. Hainbeste daño ez naiz altzen oandik ez. Ze ikusi izan dituzu beste mota bateko telesailak ere bai, eta gero pixka bat adinean aurrera eginala, gazte garaitan ere, etxatzen dute izango zenula ere, nolabait ere fijazioa telesail bereziren batean, ez? Zein adibidez gazte garaitan? Urrungo memoria daukadana da, ja 80. hamarkadan bukaeran edo 80. hasieran zeuden sitcom eta antzekoak, eta hemen ladosen ematen zirenak, adibidez Frasier bat edo Seinfeld bera eta horrelako gauzak, hain naiz esaten, berriro diot, ni 80an jaioa naiz, beraz 80an edo inguru hortan jaiotako jende normalak gauza hau ikusiko zituen. Eta horrelako gauzak, eta garai hartako serieak, lehen esaten genuen, orain berriro ikusita, desberdin ikusten direla, eta ez bakarrik guzarragoa garelako, eta horregatik ere bai, baizik eta oain serie haiek ikusi ditzakegulako hasieratik bukaerara. Zatio, internetik ez zegoenean, edo video on demand Netflix hauek ez zeudenean, asuntoa izaten zen, ladosen noiz ematen zituzten ere oso zaila zela egitea, eta egun batean Seinfeld ematen zuten, da horrengoan Frasier, eta esaten zen, baina hau ez nekien aldatu dute berriz, eta periodikoan nun batean jarriko zuten, hau aldatu egin dute, baina ez zegoen serie bat jarraitzeko erarik, horrelako serie klase hauek. Eta gero beste telesail mota bat ere oso gauean oso berando ematen zituzten. Lehen, zu komentatu duzu, adibidez, Doktoren Alaska. Sekula ez nintzen oso asko engantzatu serie hortara, baina hori ere, gauean ordu txikitan ematen zuten, eta bideo bat edukiezkero, esan behar dut, ikusten ez nuen serie bat, eta nire adineko jende guztiak ikusten zuena, hau ere animaziokoa, eta da, Dragoi Bola. Gaina usten dut, marrazki egilea, edo oendala gutxi zendu zela, Dragoi Bolaren izan zen, gure belaunaldian dena arrasatu zuen, eta nik badauzkat lehen guzuak bat baino gehiago, VHS-en dana grabatuta daukatenak oraindik ere Dragoi Bola ETV-en ematen zuten bezala. Eta Dragoi Bolarekin pasatzen da, lehen esaten ditudan adibide horietan guztietan bezala, euskaratu egiten zirela oso ondo, bikoiztu egiten zirela oso ondo, eta gainera abestia bera ere, zeinek ez daki Dragoi Bolaren abiz, nik ere badakit, eta ez nuen ikusten. Orduan, jendea bat zegoela garaiatan, bideokasete hauek VHS handi horiek, oraindik ere badauzkana, bastakit 20-40 kasete, bideoak grabatuta serie hauenak, bestela ez zegoelako erarik berriro ikusteko edo fundamentuarekin jarraitzeko. Bikoiztutakoak aipatu dituzu, baina gero 80. hamarkadan ETBk ere barneko izpeneko telesail batzuk egiten hasi izan, hau da hau, bi eta bat, eta gero iagoen kale. Zuk horietatik 80. hamarkadan barneko izpeneko euskarazko ze telesail ikusi zen ditu? Nik usten dut oso insensiblea izan behar zinela garai hartan bi eta bat bezalako serie baten rekuerdo txarra edukitzeko. Bi eta bat zoragarria zen, da gaina kontuatzen bali mazara, bi eta bat ziren Ane Gabarain, Elena Irureta eta Jose Ramon Soroiz, eta gaur egun ikusten bali madezu, edo zein euskal aktoreetan, zein diren alde guztietan ateratzen dira, Ane Gabarain, Elena Irureta, eta Jose Ramon Soroiz, adibidez Patria grabatu zenean, beraiek hirurak zeuden, eta beste mila gauzetan ere beraiek hirurak zeuden. Ane Gabaraini goia bat eman diote. Eta duela gutxi Twitterren, ez dakit, Twitter ireki duen edo, Eneko Olasagasti zen bi eta baten zuzendarietako bat. Carlos Zabalarekin bat. Hori da. Eta, hori biak ere ikusten duzu ze karrera egin duten, bi eta baten ondoren, gero egin zuen jaunda jabe. Bat gehiago, ez da? Aktore berdinekin edo berdintxuekin,
oso aktore onak eta bertakoak eta bartabar, oso produktu ona eginez, eta nik usten dut hori ikusi duen orok, recuerdo politia dukiko duela serie horietan. Eta gero beraiek egin zuten baita ere, usten dut, edo ez dakit, biek edo bietako matek, Martin bere ere bai, Mi querido Klikowski ere bai, eta orduan gauza hauetan, nik uste dut, ez zaiela rekonozitu ere, gara nola pantailan ez diren ateratzen, egin zuten lana benetan produktu zoragarriak ateratzeko. Bai ETBek eta bai lantaldekoek. Mira, jaun eta jabe aipatu duzu, eta horrek ematen dit aukera beste zerbaiti buruz galdetzeko ze. Jaun eta jaben protagonista lehendakari bazen, komedia bazen, baina uste dut badagola presidentekin lotutako besteren bat ere asko gustatzen zaizuna, baina ez Euskal Herrikoa, kanpokoa, baten bat, ezta? Bai, nik galdetzen badiazu eta galdetu diazuelen, nik ze serie aukeratuko nuke nire gustokoena bezala, nik aukeratuko nuke dudarik gabe, The West Wing edo El ala oeste de la Casa Blanca bezala itzuli zena erderara. Hau ere ladosen ematen zuten eta segi ezina zen, baina guain usten dut HBO-n dagoela, online ikusi nahi balin baduzu. Hainbat denboraldi izan ziren, ez? Oker ezanago 7, eta nik ikusiko nituen 7ak, bazakit, 6-8 aldiz igual. Eta zer zeukan telesaio horrek hainbeste erakartzeko? Bueno, aztu baino lehenago esango dut, jaun da jabe, The West Wing baino zaharragoa dela. Hori, beraz, politika The West Wingek modan serietan jarriz baino lehenago, era hortan behintzet, jaun da jabeia hor zegoela aitzindari izan zela West Wing baino lehenago. Eta baita ere, esango dut, hau baino lehenago, 80. hamarkadako beste serie, hemen emititu ziren, gara hartan emititu ziren serien artean beste bat zela, bai ministroa izeneko bat, BBC-rena, Yes Minister, usten dela inglesez, eta adibidez, Brexitaren garaian, oandara urte gutxi, serie hartako klip asko jarri dira, politikaren barruko tripaketa ikusteko zoragarria direnak. Eta ikusten duzu serie hori gaur, eta ulertzen duzu Pedro Sánchezek zekatik idatzi duen eskutitza, ez dakiz zeinek koldo kasuaren ez dakiz zer, danak ulertzen dituzu hori bezalako serie bat ikusita. Eta guain, West Wingera bueltatuz, nik usten dut West Wingek beste hauek ez bezala politikaz hitz egiten duela den hori gustatuko litzaiguken politika da. Politika bezala. Oda, fikzioa da, besteak bezala ze fikzioa. Estatu Batuetako presidentea? Estatu Batuetako presidentea. Bueno, imaginatu ze fikzioa dan, Estatu Batuetako presidente hau Jet Bartlett izeneko tipoa da, eta tipoak ekonomiaren Nobel saria dauka. Beraz, da, zientzia fikzioa dela esango genuke. Bera noski demokrata da, eta noski esaten dut, Aaron Sorkin oso uniberso hortakoa delako, baino, claro, gaur egungo edozein demokrata, edo garai hartako, edozein demokratarekin konparatuz, da baita ere nahiko zientzia fikzioa. Adibidez, tipoa katolikoa da, Kennedy eta hauen tradizio demokrata oso bazterreko horri jarraituz, gaina katoliko praktikantea nola bat izan, beraz, abortoari buruz edo horrelako buruz berak oso eritzi mainstreamaren aurkakoa Partido Demokratikoan dauka, eta gero zen tipo hau eta bere inguruko pertsonaiak The West Wing edo ala oeste da, etxe zuriaren aldamenean eraiki zuten, ez dakit Nixonek edo ez dakit zeinek ez lehena xago, hor eraikitako pabelloi antzeko bada, despatxu obal famosoa hor dago adibidez, ez da egin zarra despatxu obala, esan behar dut. Despatxu obala ez dago etxe zurian, baizik eta aldameneko gehitxutako erekin hontan dago, eta usten dut, egun urte bauko ditula, balin badauzke. Eta horre oten dia, gabineteko, jefe gabineta esaten dana, horren komunikazioko taldea, eta batez ere horrelako gauzak. Hauek egiten dute legeak eta saltsa pixka bat martxan jarri, kongresuarekin eta berritzekin, eta komunikatu. Mundu hori fascinantea zen, gauza askori buruz hitz egiten zen, eta gauza askori buruz ikasten zen, eta gainera ikasten zen, era oso romantiko batean, baina nik ez dakit beste politikako ze serie dagoen zinikoa ez dena. Hau da, zientzia fikzio romantizismo hortan erorita ere, ez dena pikutaragoatz, dena gaizki dago, eta ez dago beste remediorik egin dezagun parre. Hau ez zen horrela. Eta adibidez, Estatu Batuetako politikan, eta ez nez gehiago luzatuko, kriston rolloa sartzen ditut, Estatu Batuetako politikan jende asko eta asko eta asko dago
gutxi gora beran gure belaunaldikoak, esaten dutenak nik politikari gusto hartu nion serie honi esker. Beraz, nahiko serie, impacto handia eduki zuena izan zen bere garaian, bai. Dut ez zarela bakarra, eta gero badago solasaldi bat politika eta fikzioa izenburuakin Emilio Domenech eta Pedro Ballin arituko dira gaiaz, eta ea The West Wing ere aipatzen duten. Bai, Entzun beharko dugu, ez? Esan diate Pedro Ballini gustatzen zaiola The West Wing. Esan behar dut, The West Wingen barruan, azkeneko 2 temporadetan, badagoela, ia irazten duen hautagai errepublikar bat, ez demokrata, bezik da errepublikarra, eta hori ere, zientzia fikzioko hautagai bat dela. Hau da, bai errepublikarrek eta bai demokratek nahiko lukete, edo nik behintzat gustatuko litzaiake, bai bat eta bai bestea aurkeztea. Beraz, aber zer dioten fikzioaren eta errealitatearen arteko ezberdintasun horri buruz. Ikusiko dugu hori gero, baina aipatu duzu Aaron Sorkin, eta The West Wing telesaiaz aparte, Aaron Sorkinek ere egin ditu beste telesail batzuk, eta ez dakit aipatu ditzakezun bere Sorkinen gogoko beste telesail batzuk. Bai, Sorkin azteko, usten dut zetorrela A Few Good Men, Algunos Hombres Buenos, izan zen usten dut erderaz, izeneko pelikula nahiko famatu bat izan zen, Tom Cruise eta Jack Nicholsonen pelikula bat, mundu militarren eta bar, horren gioia egin zuen, eta usten dut Oscar bat irazi zuela, edo premioak irazi zituela horrekatik. Aaron Sorkin da gidoilaria. Gero egin zuen Sports Night izeneko serie bat, nik oso gutxi ezagutzen dudana, baina diotenez nahiko ondo dagoena, dana telebistako berrietako, kiroletako parteari buruz. Baita ere lantalde bati buruz. Aaron Sorkinen obsesioetako bat lantalde horiek die. Gero West Wing utzi egin zuen, hau da, berak ez zituen 7 temporada egin, uste da aurreneko 3-4 egin zituela, oso era famatuan, jendeak badaki, utzi egin zuela eta hortik aurrera seria asko aldatu zela, eta egin zuen beste serie bat, estudio, ez dakiz zer, naiz akoratzen nola zuen izena, eta hori ikusta daukat, baina hori kantzelatu egin zuten. Eta hori da, Saturday Night Live programaren antzeko programa baten berriro lantalde baten egunerokoa. Eta gero egin zuen oski, nola zan? The Newsroom. Newsroom zan, bai, ez da? Bai, telebistako albistegitako aurkezlearena, ez da? Hori da. Bai, hori ikusi dauka, bai? Hori da. Eta hori ere, bombazo bat izan zen, nire ustez West Wing baino, nivel hortara ez da jatzen, eta zinismo puntu bat badauka serie honek West Wingek ez daukana. Hau da, oso katastrofista da teleberrien mundua edo horren inguruan, oso esperantza gutxi ematen duen serie bat da. Noski oso ondo idatzita, Sorkinek perfecto egiten dituenak die elkarrizketak edo dialogoak. Dira, mitikoak. Badau formato bat adibidez West Wingen famatu egin zena, Walk and Talk izena duena, eta zen protagonistak edo, estena hortan zeuden aktoreak, pasillo oso luze batean, oinez joaten zidenak, estedikan batekin grabatuta, bata bestearekin oso elkarrizketa azkar bat edukiz. Hori gaur egun pelikulatan eta serietan egiten denean, Walk and Talk izen hori, garai hartatik dator. Hortik dator. Eta azkeneko urteetan, zein da, hola, azken boladan, gehien gustatu zaizun? Ni, snob hutsa izan da, bi gauza esan ditut, batetik, gezurra badirudi ere, nire gurasoek telebistarik giltza jarrita gero, gaur egun telebistarik ez daukadala, hau da, badaukat pantalla bat, eta Netflix eta hauek ikusten ditut, baina ez daukat, ez dut telebista ikusten kateak, eta bar. Orduan nik esaten dut, oso era esnobean, ni intelektuala naizela, eta ez daukadala telebistarik, hoi oso mainstream dela. Eta beste aldetik baita ere, snob izatearen beste eragin bada, serie bat oso famatu bihurtzen balin bada, printzipioz nahiago dut ez ikustea. Bai, zetio da, zegatik ikusi behar dut nik mundu guztiak ikusten balin badu, eta orduan hortik ikusten ez ditudanak, ikusi ez ditudanak, adibidez die, Los Soprano, bai, badakit, hori pendiente daukat, hori igual ikusiko dut, Game of Thrones, hori txorrada bat iruditzen zait,
ja, El Señor de los Anillos eta asunto hau dana fantasiazko mundu horitzat bat ere interesatzen, Game of Thrones ere bat ere ez, ez dakit zer gehiago, baina horrelako seriak ez dakit bat ere interesatzen. The Office ere ez dut ikusi. Eta badakit hori ikusi nahi dut, biak. Bai berzio britainiarra eta bai inglesa. Zein ikusi ditudan, de hecho, lista bat neukan ekarrita, baina ez dut aterako, zer bestela hemenengo gea biharrarte, baina jarretan euskan, aipatu ez ditudanak, asko gustatzen zait, Eskola Britainiarreko seriak, oain Netflixek limited series deitzen dienak. Oso hitz absurdoa erabiliz, esan ez bestela, dira serieak, hasten direnean, badakigunak noiz bukatuko diren. Eta hori ez da normala gaur egungo serien munduan. Zu hastentzea eta jendeak ikusten duen bitartean, benga egiten ditugu, eta txurroak egiteko makinari emango diogu, eta temporada bat gehiago, edo bi gehiago. Eta limited series horietatik gogoratzen naiz, 80. hamarkadako, adibidez, Brideshead Revisited bat Jeremy Ironsekin eta bar, Retorno a Brideshead izan zena, oso literatura britainiarreko obra batean oinarritutakoa, eta horrelako gauza asko zeuden, eta horien artean baita ere Sherlock bera, egia da Sherlock ez zela limitatua, ez da horrek ere jarraitzeko luzatu zen baita, baina Sherlockek gauza bat zeukan ona, eta zen gutxi gora bera, kapitulo bat hasieratik bukaerara, gutxi gora bera bukatu egiten zela. Gutxi gora, gero historia bat bazegoen beti egoten den bezala, baina behintzat kapitulo bat ikusi eta guztua gehiatzen zinen. Ez da ezer pasa, eta atorren astera arte naiz enteratuko zertaz di joan hau. Sherlock bat, Broadchurch, usten dezela, Broadchurch izan daiteke, hori oso serio nahi iruditu izaidan, hainola da neska hau, gero La Favoritagatik irazi zuena Oskarra, eta Olivia ez dakit zer. Bueno, nola? Colman, Olivia Colman, eta gizona da, zeakoa, Dr. Who egin zuena baita, eta izena beti aztu egiten zaidana baita. Bueno, Dr. Who bera baita ere, serie, Star Trek ikusita, Dr. Who ikustea normala da baita ere, frikien asuntoa da. Baina, hori, Broadchurch bezalako seriak, Britaniarra gehiago IT Crowd edo, usten erderaz, los informáticos bezala, IT Crowd irutentzat, lo más de lo más, da, The Officeen umore antzekoa, baina formatu erabat diferentean, eta oso ona. Aktoreak ere ikeragarri onak dira. Zer gehiago? Horrelako molde hontako serieak asko gustatzen zaizkit, eta gutxi gora bera, esan ditudan erdi berrienak uste dut, igual 15 dute dauzkala, baina serie berriagoak, memoria oso txarra dagoet, aterako dut txuleta, baina, txuletismo. Bitartean, behiratzen duzun bitartean, ongo naiz planteatzen azken galdera. Zu joan behiratzen. Ez, gauzatxo bat aipatu nahi dut, ustezu eske hemen egon jezke biharrarte. 80. hamarkadako ume izan ginenon serietan, eta ez dakit nola ahaztu zaidan. El Coche Fantástico, El Equipo A, MacGyver, eta MacGyverren anekdota izaten zen hasierako, introak izugarri luzeak izaten ziren garai hartan. Oain introa soluzionatzen duzu, tutzen egin, kreditit bai ez dakiz zein, eta fiesta, baina gara hartan, MacGyverrena izaten zen, kantu guztia, minutu terdi igual. Eta bukaeran, amaieran, azaltzen zen ofizina batean, no smoking jartzen zon kartel bat, ate batean, eta nik urteak eta urteak egin dituen pentsatuz, ate hortatik aurrera, smokina jantzita, ezin zitzezkela sartu. Beridiko, hori da, benetakoa. Eta ETB-en zea hautakoa, gara hautakoa, bazeuen seri bat, Xanfarin eta Anderekin izenekoa, osea, kabiar, ea jartzen duten primeranen, ea jartzen duten hori. Eta emakume bionikoa. Emakume bionikoa, bai, noski. Lo más de lo más. Eta baita ere, trumoitxoriak, animazio, marionetak egindako Thunderbirds izena zuen, inglesez, haure zan izugarria. Eta esan ez ditu dena da, adibidez, Blackadder edo Suge Beltza eta bartabar. Seriak daude, atera du serie berriak ikusteko. Bitartean, esan bezala, joango naiz planteatzen. Behiratu azkenak. Joan behiratzen azkenak. Behiratu dituzu? Bai. Bale, ez. Aipatu azkenak, eta gero azken galdera ingoiz. Bi aipatuko ditut. Bat da, honek urte batzu badauzka, baina,
Midnight Diner izeneko serie japoniar bat, posibilea manga batean oinarri dute egotea baita, ez dakit hor historioen bat egongo da, pentsatzen dut. Baina oso serie polita da, oso lasaia, oso japoniarra eta bar, eta da gauerdian irekitzen den izakaia edo taberna baten egunerokoa zehatzen duena. Usten dut Midnight Diner izena duela. Eta beste serie bat, oso altuntu nahi naiz esaten, baina beste serie bat, Andor da Star Wars unibertsako seria, eta arkitektura gustoko dutenentzako, nik uste dut oso fin eginda eta diseinatuta dagoen serie bat dela, eta gainera ez da serie kaka bat. Hau da, frankizia munduko serie bat izateko, oso kalitate honeko serie eruditu. Aste honetan, beste norbaitek ere aipatu du Andor. Eta Urdun, ezin naiz snob izan orduan. Eta Australian bizi den Jurgi Urrutia Hernaniarrak ere gomendatzen du beti. Vale. Orduan, snob izaten jarraitu nahiek ez, Australia beti, antipodetan pentsatzen dena pentsatzen du nik. Horrekin bizi nahiek. Azkenean egin beharko dizut, azken galdera, ezta? Ze gero komentatu dugu, batozkigula ona politikaz eta fikzioaz hitz egitea Emilio Domenech eta Pedro Bayin. Ea ba, Andoni, zu imaginatu proiektu kudeatzaile bezala, zaudela, zure ametxetako telesaian eta kudeatu behar dituzula 1000 gauza, baina zaudela plazerean sartuta fikziozko mundu horretan. Ze telesaia aukeratuko zenuke? Bai, hau, hemen tripak kontatuko ditugu, lehenago bideotxo bat grabatu dugu eta hau erantzun behar izan dut, eta erabaki behar izan dut erantzuna 30 segunduan, eta erantzun dut aurrena etorri zaidana, eta denbora joan ala oso seguro nago ondo erantzun dudala. Nere bizitza profesionala edo nere bizimodua hoberen isladatzen duen seria da, inongo dudari gabe, Paquita Salas. Listo, bai. Paquita Salas, 360 graduko lan hori, bezeroentzako eta proiektuentzako edozein gauza egiten duen persona hori, eta baita ere apetitu honekoa dena, eta pixka bat, noizean behin, malaletxe pixka bat ateratzen zaion persona horietako bat, nik uste dut Paquita Salas dela nire unibertsua dudarik gabe. Euskarazko Paquita Salas bat ataunen ingo zenuke? Nik uste dut Paquita Salas, ez dakit nola euskaratuko den duken, Paquita Salas arantxa ez dakit zer izan daiteke edo horrelakoren bat egin dezakegula inongo dudarik gabe, ingo nukela. Bueno, Andoni, plazer bat izan da, eskerrik asko, etortzeagatik, azken ikusle gonbidatu izan zara. Hurrengo orduetan ere, oraindik badugu momentua gozatzeko telesailen kulturaz, gaurko ekitaldiez aparte bihar Tabakaleran egingo dira hainbat solasaldi eta 2 telesail ere proiektatuko dira. Nire aldetik urtzi urkizu bezala, agur esan nahi zuet aurten asko gozatu dugu, crossoverren ikusle gonbidatua tartean, Ilenia Benitok elkarrizketatu ditu ikusle gonbidatu batzuk, niri zurekin tokatu zait azkena eta asko gozatu dut. Beraz, datorren urtera arte, mila esker. Esker.